Dagoeneko, angelu zorrotz baten arrazoi trigonometrikoak ezagunak ditugu. Bideo honetan, arrazoi trigonometriko horien arteko oinarrizko erlazioak aztertuko ditugu. Horretarako, honako triangelu hau hartuko dugu. A, B, C triangelua. Triangelu hori zuzena da. Angelu zuzena, C erpinean dugu. Bestaldetik, alfa angelua marraztu dizuet. Triangelu hori zuzena denez, bertan, Pitagorasen teorema aplika dezakegu. Hau da, kateto bat, karratura, gehi, beste katetoaren karratua, berdin, hipotenusa, berbi. Gure triangeluan, kateto bat AC da, eta beste katetoa BC, beraz, horrela idatzi daiteke. A, C, berbi, gehi, B, C, berbi, berdin, eta hipotenusa zein da? A, B, beraz, A, B, berbi. Orain, ekuazionen bi atalei, bi atalak, adierazpen batekin zatituko ditugu. Ze adierazpenarekin? A, B, karratu adierazpenarekin. Hau da, lehenengo atalean bi batugaiak zati A, B karratura egingo ditugu. Lehenengoa zati A, B karratu, eta beste batugai hau zati A, B karratu. Bigarren atala ere, A, B karraturekin zatituko dugu. Azter dezagun zer gertatu den edo zer dugun. AB berbi, zati AB berbi, biak berdina direnez, emaitza argi dago bat izango dara. Batugai hauek bestera batera idatziko ditugu. Biak karratura daudenez, A, C, zati, A, B, berbi idaz dezakegu. Eta beste batugaiarekin gauza bera. B, C, zati, A, B, berbi. Zer da AC zati AB? Gure triangeluan AC alfa angeluaren alboko katetoa da. Eta zer da AB? Triangeluaren hipotenusa. Beraz, guk badakigu, arrazoi trigonometrikoen artean, alboko katetoa zati hipotenusa kosinua dela. Alfa angeluaren kosinua. Beraz, kosinu alfa. Eta hori, berbi. Gehi, BC zati AB. BC gure alfa angeluaren aurkako katetoa da. Eta AB hipotenusa. BC, hau da, aurkako katetoa zati hipotenusa, ze arrazoi trigonometrikoa da? Sinua. Beraz, BC zati AB, alfa angeluaren sinua da. Eta hori, berbi. Berdin bat. Hau izango da beraz, ikasiko dugun, lehenengo, edo oinarrizko, lehenengo erlazio trigonometrikoa. Ikus dezagun orain, bigarren oinarrizko erlazio trigonometrikoa zelan lortu. Horretarako, honako zatiketa planteatuko dugu. Alfa angeluaren sinua, zati alfa angeluaren kosinua. Zelan idazten da, edo zein da alfa angeluaren sinuaren definizioa? Sinua da aurkako katetoa zati hipotenusa. Aurkako katetoa gure triangeluan BC. BC zati hipotenusa. AB. AB. Beraz, sinu alfa izango da aurkako katetoa zati hipotenusa. Eta hori zati, eta horrela idatziko dugu,
Kosinu alfa, edo alfa angeluaren kosinua. Eta zein da kosinuaren definizioa? Alboko katetoa, zati hipotenusa. Alboko katetoa, AC da. Eta hipotenusa, AB. Egin dezagun, honako eragiketa hau. BC bider AB, BC bider AB, zati AB bider AC. AB bider AC. Ikusten duzuenez, izendatzailean AB dugu, eta izendatzailean ere AB. Beraz, horiek simplifika ditzakegu. Eta zer gelditzen zaigu? BC zati AC. Zer da BC? BC aurkako katetoa da. Eta zer da AC? AC alboko katetoa da. Gogoratzen baldin bazarete, aurkako katetoa zati alboko katetoa, tangentearen definizioa da. Beraz, hemen daukagu bigarren erlazio trigonometrikoa. Sinu alfa eta kosinu alfa zatitzen ditugunean, tangente alfa lortzen dugu. Jar dezagun orain adibide bat. Demagun, alfa angeluaren kosinua ematen digutela. Eta berau, hiruren errokarratua zati bi da. Hau, zenbaki irrazional bat da. Eta eskatzen digute, alfa angeluaren sinua eta alfa angeluaren tangentea. Bi horiek kalkulatzeko, oinarrizko bi erlazioak ditugu. Kosinua ezaguna denez, hau ezaguna izango da. Eta bakarrik geldituko zaigu sinua kalkulatzea. Goazen orduan lehenengo erlazio trigonometrikoa aplikatzera. Kosinu alfa berbi. Kosinu alfa badakigu hau dela, datua da. Kosinu alfa datua da, hori dena berbi. Gehi. Sinu alfa berbi, hau ez ezaguna da, noski. Berdin, bat. Hemengo formula hau aplikatzen ari naiz. Orain, ez ezaguna, bakarrik utziko dugu, bakandu egingo dugu ekuazionetan. Horretarako, atal hau, bestaldera eramango dut. Baina eraman baino lehenago, berreketa egingo dut, argiago ikus dezazuen. Hiruren errokarratua berbi, hiru da. Eta biren, bi, berbi, lau da. Gehi, sinu, alfa, karratua. Berdin, bat. Orain, ez ezaguna, bakarrik, usten baldin badugu, bat, ken, hiru, lau. Eta, sinu, alfa, karratura, berdin, bat, ken, hiru laurden, laurden. Amaitzeko, berbi hori hemendik kentzeko, ekuazioaren bi atalei errokarratua aplikatuko diet, egingo diet. Beraz, berbi hori errokarratuarekin desagertzen da, eta gelditzen zait sinu alfa, dela berdin, erdia. Badakigu beraz, kosinuak zenbat balio duen, eta sinuak zenbat balio duen. Orain bakarrik geratzen zaigu, tangente alfaren balioa kalkulatzea. Horretarako, bigarren erlazio trigonometrikoa aplikatuko dugu. Hau da, sinu alfa. Gure sinu alfa, erdia da. Sinu alfa, erdia. Zati, kosinu alfa. Zati, kosinu alfa. Kosinu alfa, erro iru, zati, bi. Berdin, bat, bider bi, bi. Bi bider iru iru, bi bider erro iru. Ikusten duzuen bezala, bi hau bi honekin simplifikatzen da, eta emaitza bat
zati erro-hiru da. Beraz, hau izango litzateke tangente alfaren balioa. Egin dugu sinu alfa zati kosinu alfa. Eta tangentearen balioa lortu dugu. Baina hau arrazionaliza daiteke, eta badakigu arrazionalizatzen, hau da, tangente alfa da berdin. Bat zati erro-hiru, erroa izendatzailetik kentzeko, bai zenbakitzailea eta bai izendatzailea bider erro-hiru egingo ditut. Goian erro-hiru. Eta behan erro-hiru bider erro-hiru, erro-hiru karratura, hau da, hiru. Beraz, hau izango litzateke tangente alfaren balioa arrazionalizatuta. Orain, zuen kontura, honako ariketa. Sinu alfa angeluaren sinua ematen digute, eta kosinua eta tangentea kalkulatu behar duzuen. Horretarako, bi erlazio trigonometriko horiek erabili behar dituzuen.